Bueno, nik aztertu nahi izan dut, bertsolari txapelketa nagusian ika zenbatean erabiltzen duten bertsolariek. Badago hor aurrekari bat, EHUko ISA taldeak egin zuen azterketa bat, zenbatuz, aztertu ze evoluzio egon den itanoen erabilerari dagokionez, bertsolari txapelketa nagusian 86tik 2013ra, eta nik egin nahi nuen beste zenbaketa mota bat, haiek egin zuten programa eta korpus jakin batekin, eta nik gauza batzuk aztertu nahi nituelako edo eskuz egin nuen zenbaketa hori. Eta beste emaitza batzuk eman ditu horrek, eta horrez gain osatu nahi nuen zenbaketa hori, ikerketaren alderdi kuantitatiboa, osatu nahi nuen eduki kualitatibo jakin batzuekin, eta horretarako 12 bertsolari edo bertsolaritzan adituri egin diete elkarrizketa sakon bana, itanoari dagokionez, eta hortik atera izan ditut datu asko. Eta horien artean, ez dakit, argi dago itanoa gutxi erabiltzen dela. Orokorrean kalean ere gutxi erabiltzen delako, ez? Gutxi batzuek baino ez dute erabiltzen itanoa, normalean gizonezkoak izaten dira haien artean egiten dutenak, eta hori bertsolaritzan ere islatzen da. Eta gero aztertu nahi izan dut, ze ekarpen egin dezaiokeen itanoak bertsolaritzari, generoari dagokionez ere, atera nahi izan dut gai hori, zergatik emakumeei ez, zergatik emakumeek ez, zer adierazten duen itanoak emakumeak egiten duenean edo emakumeari egiten zaionean, edo gizonen arteko ikak, ze esan nahi izan dezakeen.